Imaginatu mundu bat non jendeak sortzen jarraitzen duen, baina sorturikoa ez duen inorekin partekatzen. Margolan zoragarriak, musika hunkigarria edota film gogoangarriak. Ez dira inoiz erakusten. Ez YouTubeen, ez Spotifyn, ez jaialdietan. Inonez, sortzen dute, baina isiltasunean. Euren baitarako bakarrik. Adibidez, liburu oso bat idatzi eta berarentzat gordetzen du idazleak. Ez da argitaratuko, ez da irakurriko, mundu mailan gai edota alor garrantzitsuena eta eraldatzaileena jorratzen badu ere. Existitzen da eta desagertzen da. Idazleak erre edota ezabatu dezake baita ere. Gorputz kanonikoki perfektuak eta urteetan zehar landuak existitzen jarraitzen dute. Sekulako dedikazioarekin zizelkatutako gorputzak. Baina beti estalita inori erakutsi gabe. Muturreko kasuetan aurpegiak ere estaltzen dira. Ez dago argazkirik, ez da laikik ere. Sekretua da, eta jakina sare sozialak utzik daude. Ez dago argazkirik, ez bideorik, ez bizitzaren zati editaturik. Timelainak utzik daude. Ez da ezer partekatzen. Interakzio ezak gaientzen du. Noiz edo noiz jendea Instagramen sartzen da, baina iraganean argitaraturiko edukiak ikusi edota errepasatzeko. Horretaz gain, ez dago ezer berririk ikusteko. Albistegiak ez dira existitzen eta telebistan soilik kate bakarra dago. Bertan berebiziko espioiak, hartz txiki eta naturari buruzko dokumentalen bat edo beste emititzen dira astean bitan. Influencer hitza desagertzen da hiztegietatik. Plataformen gainbehera hasten da. Algoritmoak zoratuta ez baitago inongo edukirik gomendatzeko. Ez dago eduki ekoizlerik, ez dago iragarkirik. Ez ikuslerik eta enpresa erraldoiek kiebra jotzen dute. Bat batean ez da inongo zaratarik. Ez da joera, esamolde edo meme berririk. Bakoitza bere baitan sortzen eta inori erakutsi gabe. Soilik lan taldeari, pelikula bat grabatzeko biltzen badira adibidez. Kasu horretan, behin filma amaitu eta muntatzerakoan. Elkarrekin ikusiko lukete eta ondoren pendribe batean gorde edota betirako suntzitu. Hori euren kriterio eta lehentasunen arabera. Beraz, zer da artea inork ikusten ez badu? Zer da izatea besteek ez badute ikusten? Validazio beharrik gabeko sortzea. Sortzea ez partekatzeko, ez probatzeko, bizitzeko eta barrua askatzeko baizik. Baina, paradosarik handiena honakoa da, bideo hau bera YouTubera igo da. Zuekin partekatzeko. Argi dago, ez gaude prest. Ez gaude prest isilik eta soilik norberarentzat sortzeko. Besteen iritzia beharrezko bilakatu da gure existentzia zein ekintzak justifikatzeko. Azken finean, gizarte berri hori ez litzateke narzisistagoa izango bere baitan. Gainera, pertsonen arteko konbertsazioak erabat aldatuko lirateke eta ezingo genuke gai zehatz batzuetaz hitz egin. Baina hori ez alda gertatzen ia da.